Zenbat ordu eman behar dira laneko arriskuen prebentzioan? Behar dugu baietz, derrigorrezkoa dela, 45 ordu ematea. Ez arete biliko neurtzen, 44,5, 45 edo 40 diren. Baina argi dago minimo bat emon behar dela. Zergaitik, ziurtagiri bat ematen dalako. Oinarrizko ziurtagiria ematen da, laneko arriskuen prebentzioan. Hori nondik dator? Titulo guztien errege dekretuan, tituloa esartzen duen errege dekretuak horrela markatzen duelako. Lehen fol zan, baina hor esaten du artikulu batean, foleko edukien barruan dagoen PRL inguruko eduki horiek 45 ordu dedikatzen badira, ziurtagiri hori emango dela. Baliozkotzen alda EIP bat folekin. Baliozkotzetan, lehen fol konbalidatzen zen moduan, konbalidatzen da orain IP bat. Bai, hau da, hemen pantailan ikusten dezute ikuskaritzako argibideak hor 37. horrian agertzen da fol eta IP bateko baliozkotzeak. Eta hemen argi ikusten da biek era berdinan baliozkotzen direla. Bai, leheno fol baliozkotzen zen bezala, orain IP bat. Baina argi eduki behar dugu gauza bat. Fol, lehen baliozkotzen zen, erdi maila eta goi maila artean, edozein familia eta edozein mailatan. Baina izan behar da, erdi edo goi mailako fol batekin. Ez digu balio oinarrizko lanbide heziketako fol batek. Berdina alda oinarrizko lanbide heziketarako. Hemen daukagun IP bat, eta aurrerago datorren urtean egongo den IP bi, erdi maila eta goi mailarako dira. Oinarrizko lanbide heziketan beste IP bat egongo da. Baina ez da hau. Desberdina izango da eta konbalidazioak eta dana bereak eukiko ditu. Bai, ez dugun astu behar IP bat honekin. Gradua amaitu ez badu, baina fol gaindituta badu. Bai, folekin baliozkotzen da. Gainditu eta euki behar duena da, izan behar da fol. Orain arte bezala. Folekin ez du ziklo osoa euki behar. Fol gaindituta balima dauka, horrekin gaindituta, horrekin baliozkotu egiten da. Konbalidatzen dutenei ere, ematen zaie PRL ziurtagiria? Printzipioz, PRL diploma baseukaten lehendik, eta horrek balio du betirako. Orduan, ez dakite ikastetxeak egin behar duen berriro, ikasleak bere garaian fol egin bazuen, PRL ziurtagiria lortuko zuen orduan. Eta ez du berriro eskatu behar, baseukan lehendik, ez? Ez dut ikusten hori behar izan hori, baina seguru bere garaian ikasi zuen ikastetxera joan da, emango diotela. Ziurtagiria bai fol eginda dukala eta bai PRL ziurtagiria. PRL izateko gutxienekoa 30 ordu badira, zergatik eman behar dira 45 ordu. Egia da, kontradikzioa ematen duela, ez? Baina horrela da, guk ez dugu araua egiten, eta egia da, esartzen duena 30 orduko iraupena, oinarrizko ziurtagiri hori lortzeko, horrek markatzen duela zenbat ordu kopuru landu behar diren horren inguruan. Baina titulo bakoitzaren errege dekretuak esaten du 45 ordu izan behar direla laneko arriskuen prebentzioan. Orduan, gero zuok irakasleak badaukazue iritzi kritikoa eta badakizue 45 ordu izango zen, nire ustez, maksimoa dedikatu beharrekoa, eta baina minimoa 30 ordu izan beharko ziren. Helburua zein da? Helburua da oinarrizko kontzeptuak eta ezagutzak ikasleak lortzea, hori ziurtatzeko. Lanera doanean edo praktikak egitera doanean, enpresako formakuntza hobeto esan da, gai izango dela oinarrizko gauza horiek kontutan hartzeko. Osalanekin harremanetan jarri behar alda ziurtagiria lortzeko. Osalaneko
zuzendaria edo presidentea ez dakiz zer lan, egon ginen hitz egiten justo aldaketa hau dala eta foletik IPera dagoen aldaketa hau dala eta PRL-en inguruan dagoen formakuntza hori adosteko eta ze eduki minimo izan behar dituen horrek, ez? Ez da egia PRL-ek ematen duela ziurtagiri hori. Osalanek onartzen du formakuntza horrekin edo oinarrizko ziurtagiri hori balizkoa izatea. Enpresara doazenean eta hori ziurtatzeko oinarrizko ezagutzak dituztela. Osalanek ez du ezer esango, honen inguruan, badaki titulo bat, edo hobeto esan da, FOL, orain arte, edo hemendik aurrera IP bat moduloa gainditzen duenak, oinarrizko ziurtagiria duela, laneko arriskuen prebentzioan. Losetik datozenak zenbat PRL ordu baliozkotzeko. Kasu horretan, 30 orduko ikastaroa eginda nahikoa da, eta ez genuke hemen esan behar, baina badakigu askok online egiten dutela eta oso errez lortzen dutela ziurtagiri hori. Mila esker. Baliagarria izango zitzaizuela espero dugu. Hurrengo bideora arte. Ondo izan.